AP8 autobidea erabat itxita dagoelako Zaldibar parean. Segurtasun sailak berri eman digunez, mendi magalaren zati bat behera etorri da. Lanin egun da, derrepente, ba, llamada bat, jasona bat, bueno, lehenengo eta behin WhatsAppak izaten daba, kuarrian, ba, Ermun, autopista mendixi jauzi da, eta izaten da, bueno, pues, mendixi jauzi da. Ibi herri nengun, da enotzen kaso handik egin. Eta handik ordu erdire edo lan amak deitu izten, bost erdi aldera, eta ja, jazta, piztu jaten bonbili, eta zanen, ahi ba, haitxe. Iruipen haukat goiz hortan jabetu ginela benetan albistea oso potoloa zela, ez? Gertatzen ari zena oso potoloa zela. Batetik amiantoa gertu zelako, bestetik zabortegi bat bera etortzeak esan nahi dunagatik. Ikusten ari ginen, ba, honek dimentsio potoloa ari zela hartzen, eta gauzak ez zela argi, ez da, bueno, ba, funtzionamenturako, ez da, reskatelanetarako. Zatozu, zein eken duzten, iria itxe bat ematek kendu izte. Ez da hil gaixik egon dalako, o berak zozik nabelako. Ez. Ez da hil mendixe zimaz gauzi dalako. Ez. Osa, nik laru dauket hori. Nire itxe erun iztie. Ez da berajun.